bigarren igandean goizu eta hirugarren mailako finala jokatzeko zaintzatuta dagoela. Eta gogo Egun ondenoi hemen aginean, ez daukagu giro illa, aizkoran papo aritu dira, garbi geratu dadila, mutriku harrak lendik bazeukan, bere esperientzi pila, ta azpeitiko aizpurutxo harrak, ekarriaren kuadrila, bentaja bat bazun hemen Xabik, nungo adan badakila. Meza entzun da gero, uzkantzak jatera, hainbat aldiz ustua dugu guk platera, baina dietan gabiltza geronen kaldera, gaur ez probatze hori pekatu ote da. Ilabete falta da finala hondirako, eta pentsatzen aziz prestatu beharko, naiz nerekin badedan buru hauste pranko, lasainago urare pasako dalako. Partaidenen artean Andoni Zarrena, esan nahi du besteak gazteak direna, naiz eta honen fama izan da nonena, atzetik datozen agindu titxaropena. Sebastian omen da zure botilero, olako salidarik enuen espero, nere berso onena izango da zero, Sebastian ikasu pixkatein ezkero. Nola prestatu duzu aurtengon mutila, kantatu arazi diot kriston berso pila, maite ditu garrapoia baita ere botila, etxera bialtzen idadu gatlan zaila. Txapelketa ja finala esan dugu hilabete barrun izanen dela, eta nahiko kezkatuta dabil Sebastian bere mutilarekin, eta gaur otu zaio Andoniren etxea deitzea, baina Andonirekin ez du hitz egin nahi, bere emazterekin baizik. Sebastian hasita. Kaixo Eliza, Sebastian naiz, boladaz ez nago tranquil, Andoni orain estetik usten, bersotan lehen bezain abil, ideiak ez du koordinatzen, karakterrez ere debil, kanpoan arraro xamar dabil, etxean zer moduz dabil, etxean zer moduz dabil.